Bueno, egun ondan hori, urriko musika eskolako batzordari hasiera emango deutzagu. Lehenengo puntua, aurreko batzarraren akta onartze izango litzateke. Ez dugu ezebe jaso, beraz, ondo dagoela ulertzen dugu, bestera, oin izango litzateke momentua zuzenketa luzatzeko. Ez dago, beraz, onartutzat emango dugu, hau batez, aurreko batzordaren akta. Hurrengo puntu izango litzateke Bilbo Musika Eskolarekin lanpoltzen kudeatzeko sinatutako hitzarmenaren kontu emotea. Bueno, ez da gai barria, dagoeneko aspaldi akordio batera heldu zeiran Euskal Herriko hainbat musika eskola lanpoltzak era bateratuan kudeatzeko. Eta oraingo honetan, sasoi honetan Bilbori dagokio, orain arte Donostia egon da, orain Bilbori dagokio boltza kudeatzea, sortzea eta abar. Beraz, orain gaurko honetan daukarguna da, gure atxikipena kudeaketa prozesu edo era honetara. Beraz, hor jaso duzue txosten guztia, hitzarmena eta abar, eta honen barri emoten dutzuegu. Ez dakit galderari daukasun honen inguruan edo ez. Ez dago. Beraz, hurrengo gaira joango gara. Musika eskolaren jarduera, zuzendariaren 3 hileko txostena bete beharrak ordaintzeko legezko epeen baterazpenari buruz, urria 2021 eta martxoa 2021 3 hilabeteak. Bueno, txostena be hor jaso dozue, eta, hor ikusten dozue, danak ordainketa guztiak epe barruan eginda dagozala, 3 hileko baten batazbeteko eguna 22 eguneko izan zen, eta beste hirugarren hilabetean 24 egunekoa. Beraz, honek be, epe barruan eginda dagoz. Galderarik edo, badago, ez? Beraz, hurrengora joango gara. Musika eskolaren jarduera 2021ko irailean, urrian, azaroan eta abenduan. Deialdiagaz batera luzatu jatzue hurrengo asteotan, hiletan, edukiko dugu zen jarduerak, eta ikusten dozuenez, hainbat motatako kontzertuak egongo dira, kontzertu didaktikoak baita be, eta Europako jardunaldien barruen, ondare jardunaldien barruen, hor edukiko dugu beste kontzertu berezi bat, inklusiora bidean musika eskolan, jakin dakizunez, Europako jardunaldiak aurten inklusioaren inguruan da ardatza, nagusia, eta horretan be parte hartu dugu, eta hilea kabuan edukiko dugu kontzertutxo bat Andres Isasen. Beraz, aputxo bat danetari daukagu, ikusten duzunez hor daukaguz 14 ekitaldi, eta gustoko izatea espero dugu. Galderari badago? Ez dago, hurrengo parkatu. Perdón, es una tontería. Vi el listado de las actuaciones que va a haber. Cuando pone kilómetro cero, ¿se refiere a artistas locales? Vale. Solamente de eso, vale. Gracias. Hurrengo puntua izango litzateke, galderak eta beste gai batzuk, idatziz ez dugu ezebe jaso, ez dakit oin momentuko horik dagoan. Ez dago, beraz, amaitutzat emango genduke gauko batzordea.